hemen zaude, primeran plataforman Ardi Beltzak saioa edo programa estrenatu berri dakazuelako. Hori da. Nola izan da? Lehenengo eta behin, izena ze bada? Ardi Beltzak gehalako horko protagonistak. Ni nire nahiko ardi beltza naizela esaten dut, ez? Eta gustatzen zaizkit ardi beltzak. Eta hain zuzen, ni bezala noizbait ezberdin edo lekuzkanpo sentitu dan jendea elkarrezketatu deulako, eta horregatik. Bai, neukan argi ardi beltzak kontzeptu hori erabili nahi nula, gustatzen zait. Eta hori da, jendea ardi beltz sentitzean jende horri elkarrizketak inizkio. Hoi da, gauza baten gatik edo besteagatik, noizbait, igual momenturen baten, edo igual bizitza guztian zehar, nolabait lekuzkanpo sentitu da, edo zerbaitegatik pixkat berezi sentitu da, eta horri buruz hitz egitera gerturatu gebena. Eta zu ardi beltza sentitu zea... Hombre, nik uste talo sentidu bazela momentu baten. Hori galdetu behar nizu. Kontestu baten, klaro. Claro, bestea da, gero, neoni pentsatzen aritu naiz, eta askota pentsatzen dut, eta zer da ardi zuria izatea. Artaldean jutia bezala. Hori da kontzeptua. Baina azten bali magala gero bilaketan zuri nik uste izan zeinkela bai ardi zurixe eta tarteka batzutan. Hori politia da baita. Beltza bixeti, ez dakit, igual leku kontekstu eta puntualki leku baten, igual, ez da? Gaur bidartutako batzuk adibidez hori sentitu dute, ez? Normalean agian ardi txuriak, baina zerbaitegatik edo momenturen batean zerbait gertatu zaielako, pixkat bereziago edo ezberdinago sentitu girenako. Eta ardi beltza izatea zer da adibidez? Epaiketa bat bezala, edo izaera bat. Da, izaera bat. Eta gainera horrekin jolastu dugu, eta gonbidatu esker, ze banaka elkarrizketatu ditut, baina gero azkeneko atalen hartalde terapia egin dugu. Elkartu geha postok, hartalde zuri baten ondon, eta antxe gure artean haitu geha solasen, ez? Eta horretak egiten ondorioetatik bat izan duike ardi beltzizatea izaera bat dela, eta gustatzen zaigula gainera. Baina beti gustatu izan jaku? Hori ez dakit, niri adibidez, ez dakit gustatu ez zaidan, edo asko kostatu zait onartzea eta erakustea izaera hori eta horrekin zoriontsu izatea. Baina behin onartuta, igual, ez zaude komodu ardi beltza izaten? Bai, egia esan, bai. Armairiotik ateratzen bezala da, ez? Kariolatik antzerkian ateratzen egin zen bezala, baina egia esan, kanpora sartzen antzerki obrak baduka guzti honekin zer ikusia, zenik horrateak zabaldu nituen, eta gerora, jendea ardi beltzak gerturatu zaizkit, eta esan di, Xabi, zuri hau pasatzen zaizu, baina nik ez ditut hau kontatu inoiz, baina nahi hau. Edo nahi beste hau, ez? Eta lagun batek behin esan zidan, niri hau gertatzen zait, eta antzerki obra bat egin behar dutzu bezala, ez? Eta parrez zaitu ginen, eta esan, ardi beltz asko gaude hemen. Eta nik uste klabia dela azkenean, naturaltasunez bebai, pixkatana, kontatzi ala bizitzi, ala por lo menos, jendiekin elkarbanatzea, ala konpartitzi, bai. Bai, zegero kontatzitzea ez zela zu bakarrikan. Gertatzen zaizkizula gauza batzu, baina ez zaizkizula zuri bakarri pasatzen. Eta behin kontatuta gaina, sentitzen zehala, entzunda edo pixkat talde barruan, ulertuta, eta dano dazkaula arazoak. Bai, argi dago. Eta arazoak barruan dazkau, Horraldo bez. Arazuek eta hartaldie bat, baina zelakue. Dana beltzak. Dana beltzak. Animalitaz izketan nahi diet. Zeu maskota dakazu, Xabi? Nik batzuk ditut. Izenak? Pepa. Pepa. Txakurra. Txanengo da, Pepa, Luma, bitxakurrak. Eta gero daukat Monti, katua. Beitu. Eta katu emea, Joko. Eta zazpi oio baita. Jesus! Ono falta da besti iguel, ez da? Joko eta besti ono iguel, o? Ba genuen beste bat, baina galduntziz egin. Bueno.